euskaltzaleak, erretiratuak, gazteak, gurasoak, haurrak, kulturzaleak. Hemen gaude aktoreak, monologistak, itzultzaileak, dantzariak, idazleak. Hemen gaude eskultoreak, pintoreak, itzultzaileak, argazkilariak, irudigileak. Hemen gaude argiteknikariak, kableak luzatzen ditugunak, soinu teknikariak, pantaiak zintzilikatzen ditugunak, diseinatzaileak. Hemen gaude musikariak, basu joleak, gitarristak, bateria joleak, kantariak. Hemen gaude herri bazkarietako, postreetako kantariak. Pertsona bakoitza, pertsona guztiak. Irakurle bakoitza, irakurle guztiak, entzule bakoitza, entzule guztiak, pelikula bakoitza, pelikula guztiak, ikusle bakoitza, ikusle guztiak, pizgailu bakoitza, pizgailu guztiak, gorputz bakoitza, gorputz guztiak, itxaropen bakoitza, itxaropen guztiak, argi bakoitza, argi guztiak, su bakoitza, su guztiak. Adostasun handi bat nagusitu da kontseiluan. Orain arteko hizkuntza politikek eman dutela eman beharrekoa. Suspertze zikloa agortuta, atzeraldiaren arriskua handia da. Larrialdian gaude. Jauzi bat behar da hizkuntza politiketan. Paradigma aldaketa bat. Minoriaren babeserako ikuspegiarekin egindako politika publikoak atzean utzi eta euskara herritar guztiengana hedatzeko, gizartean orokortzeko anbizia duen hizkuntza politika ausarta. Hori da egungo munduan euskarari etorkizuna bermatzeko bidea eta aldi berean justizia sozialean eta gizarte kohesioan sakontzekoa. Kultura ezberdin desagertu dan historia esaten dutenez aurrera bidia elkar jamorretan oinarritu da tendentzia.
odoldutako mugako ibaitan zu bat erresidentzi talabe garaitan biosfera bat beste mila urdai baitan altxa liliak dantzan doinu kuirdun jaitan euskarakoiek denak dauzka bere Iritzienduak, uste handikoak gure herriak. Goizetarras berriketan gure herriaz. Nik ere nahi dituzte halako segurtasunak eduki. Baina gauzak zer diren kontuak ez zaizkit ateratzen ongi. Hori suertuak, inaikuak, diren oienak. Sasi guztien gainetikak gaitzaera. Inork ez zidan esan, euskaldun izatea zen gezara. Hobe duela hautatzea, munduko hiritar izatea. Kantu lehonak, nahi dituzte jarri. Eguzkia, hain jubian denari. Zaldu maite duzun hori. Hala ere, nora joan gintezke, nora joan gintezke, nora joan gintezke. Hala ere, alaxe kantatzen zuen gaur 20 urte hildako Lourdes Iriondo handiak. Hala ere, hau da gure etxe bakarra. Dudarik gabe, etxe ederra osatu dugu gaur Miribilan. Mila esker zuetako bakoitzari. Euskal Herri osoko hainbeste lekutatik etorrita, etxe ederra hau, bilgune bero hau, osatu duzuelako. Eskerrik asko. Horixe baita, azken hilabete luzeetan, han eta hemen, eragile eta norbanako askorekin izan ditugun elkarrizketetan jaso duguna. Euskararen inguruko kezka eta euskaraz bizitzeko aleginak dakarren nekezia bakardabe handiz bizi ditugula. Umezurtz, isilik eta gure baitarako. Elkargunen premia adierazi digu jendeak. Elkarguneak erabileraren eta gaitasunen apaltzeak edota erronka berriek sorturiko kezkak partekatzeko. Euskararen aurkako oldarraldiak eragiten digun minaz hitz egiteko. Hiztun gisa, herritar gisa, jasaten ditugun eskubide urraketak isilean gorde ordez lasai adierazteko. Elkarguneak horren guztiaren aurrean elkarrekin arnasa hartzeko, elkar elikatzeko
elkar auspotzeko. Elkarguneak euskaltzaletasuna adierazteko eta bizitzeko. Beraz, berriro ere, eskerrik asko! Euskalgintzaren kontseilua aspalditik ari da elkarguneen bila. Izan ere, argi dugu, euskararen normalizazio eta biziberritzea gizarte eraldaketa prozesu sakona dela. Euskara minorizatutako hizkuntza bat da, aspalditik, mendeetan. Egun munduan nagusi diren 5 hizkuntzen arteko bik, espainierak eta frantsesak gutxiagotua. Hizkuntzen galera prozesuak ez baitira berez euria edo elurra egiten duen bezala gertatzen. Aitzitik, haien kontrako botere harremanen eta erabaki politikoen ondorio dira hizkuntza galerak. Jendeak ez du bere gustu eta erabakimen pertsonal hutsez abandonatzen egituratu duen hizkuntza, nortasuna, komunitatea eta munduaren ikuspegi bat eman diona. Hizkuntza galera prozesuak milaka pertsonen barna gertatzen dira. Gure gorputzetan barna gertatzen dira. Mendeetan milaka laguni identitatearen funtsa, ezagutza eta kultura ukatuz. Mendeetan milaka lagun deserrotu eta pobretuz. Egiturazko arazo bat da euskararena. Horregatik, euskararen normalizazio eta biziberritzeak eskatzen du gizarte aldaketa handi bat. Eskatzen du botere harremanen aldaketa sakona. Tira, euskarak baino, euskal hiztun komunitateak, euskaldunok. Hizkuntzak ezer gutxi baitira, abstrakzioan. Hizkuntzak gugan gorpuzten dira. Hizkuntzak hiztunak dira. Euskara gu eta beste milaka eta milaka herritar gara. Beraz, aldaketa hori sakona eta iraunkorra izan dadin, ezinbestekoa da oinarri sozial zabal baten bultzada. Adostasun horixe lantzen aritu gara azken urteetan Euskalgintzaren kontseiluan, batuz aldatu dinamikaren bidez. Euskararen auzia, edo egokiago esan da gure gizarteko hizkuntzen auzia, ez baitagokio Euskalgintzari bakarrik. Azken 5 urteetan Euskal Herri osoko eragile sozialekin landu dugu euskarak etorkizuna izan dezan hizkuntza politiketan eman beharreko jauziaren noranzkoa. Hezkuntzan aritzen diren eragileekin, enpresekin, elkargo profesionalekin, kirol taldeekin, kultur elkartekin, pentsiodunen mugimenduarekin edo mugimendu feministarekin. Euskal gizarte askotariko eta zabalaren ordezkaritza esanguratsuarekin. Zehatzago, 100 gora gizarte eragileren ordezkaritzan, Atletik, Gipuzkoako erizainen elkargoa, AEK, Eusko Ikaskuntza, Taupa mugimendua, Nafar Ateneoa, Mondragon Korporazioa, Gazte Euskaltzalen Sarea, Agirre Lehendakari Center eta Euskal Kontsumitzaileen Alkartasunak urtebetetik gorako elkarrizketa prozesu aberats eta konplexua eraman dute aurrera, euskara etorkizuna izan dezan ezinbestekoa den jauziaren nondik norakoa definitzeko. Prozesu horren emaitza da itun soziopolitiko berri baterako eskaintza. Badugu eskaintza. Argiak dira proposatzen diren oinarriak. Batetik, herritar denak euskararen jabe izango diren Euskal Herri bat jartzea helburu. Herritar denak euskaldun izango diren Euskal Herri bat hartzea helburu.
Ezagutza orokortzea baita euskara normal erabili ahal izateko baldintza. Eta euskara normal erabiltzeko baldintzak sortzea ezagutza orokortzeko bidea. Ezagutza orokortzeak esan nahi du Euskal Herritar denen eskura jarri behar direla euskararen jabe egiteko tresnak. Hezkuntzan, euskara gutxien duenari gehiago emanez. Helduen euskalduntze alfabetatzean, doakotasuna ez ezik, euskaltegietako ordutegi eta metodologiak guztientzako irisgarri eginez. Lanean liberazioak eskainiz. Hainbeste Euskal Herritar berri ditugun honetan, indar bereziz, harrera plan guztietan euskara txertatuz. Eta jakina, leku bakoitzean zein egoeratatik abiatzen garen aintzat hartuz eta progresibotasunez. Baina euskararen ezagutza orokortzeak baita ere esan nahi du, baldintza horiek denak beteta, konpromiso zibikoaren baitakoa dela euskaraz jabetzea. Ezin zaiola uko egin, eta gizartean duten erabakimen eta eragin gaitasunetik, erakundei eta indar politikoei dagokie hala izan dabil bultzatzea eta bermatzea. Erabilera normalerako, berriz, ezinbestekoa da hartarako baldintzak sortzea. Esaterako, hiztun komunitatea ahaldunduz eta halaber berariazko esku hartzeak eginez. Arnasgune geografikoetan, politika propioak aurrera eramanez eta era berean arnasgune soziofuntzionalak orokortuz. Hauek dira oso laburbilduta hizkuntza politikan eragiteko itun soziopolitiko berriaren eskaintzan jasotzen diren oinarri nagusiak. Etorkizuna jokoan dagoen honetan, euskara eta euskal hiztun komunitateari bizirik jarraitzeko aukera emango diotenak. Baina ez hori bakarrik. Oinarri hauek dira gure gizartean hizkuntz auziarekin daukagun korapiloa askatzeko tresnak. Justizia sozialean, gizarte kohesioan sakontzeko bidea jasotzen da hemen. Bizikidetzan eta demokratizazioan aurrera egitekoa. Eta halaxe ulertu dute Euskal Herri osoko eragile ugarik. 110 sinatzailerekin hasi genuen bidea. Baina iraila amaieran itun soziopolitiko berrirako eskaintza hau plazaratu genuenetik beste 30 batu zaizkigu. Tartean, Euskal Herriko Unibertsitatea edo Deustuko Unibertsitatea. Hizkuntza politiketan eman beharreko jauziaren inguruko adostasuna handia da. Baliatu dezagun adostasun hori lehenbailen euskarari pizkunde berri bat emateko. Baina dudari gabe, euskarari etorkizuna emateko zerbait baldin bada ezinbestekoa, euskaltzaletasunaren indarra da. Lehenago ere, eta askotan errepikatu dugu, baina uste dut momentu honetan hila labizikoa dela ontazo hartzea, lehenago ere, euskara kinkalarrian izan denetan, euskaltzaletasunak biziarazi du. Euskaltzaletasunak eman dio pizkundea. Milaka jendek, milaka herritarrek bakoitzak bere ardura eta eragin gaitasunetik suspertu dute euskara. Oraintxe bete dira, 50 urte, Franco hil zela, eta pentsa zertzen frankismo betean etxetan euskarari eustea. Zertzen seme-alabak ikastola klandestino haietara eramatea. Hementxe daukagu Kontxita Beiti adibidez gure artean. Zertzen gau eskoletan aritzea. Zigor eta mehatxuei aurre eginez, milaka herritarrek egin zenituzten halako hautuak.
Giro ilun hartan hasitako pizkundeak ekarri gaitu bizirik gaurdaino. Orain, aro berri bati ekin behar diogu. Egungo mundu honetan, euskarak eta euskal hiztun komunitateak bizirik eta sendo iraungo badugu. Mundu hau, hizkuntza minorizatuen kontra baitator. Areta gehiago, hainbeste lekutan, hainbeste eskubide eraisten ari den olatu erreakzionarioa orokortzen ari den honetan. Gero eta bortitzagoa den euskararen aurkako oldarraldia, olatu erreakzionario horren parte da. Langileen, emakumeen, arrazializatuen, migratuen eta beste hainbat kolektibo aspiraturen kontra datorren olatu erreakzionarioaren parte. Euskara eta euskal hiztun komunitatea betirako gutxiagotuta nahi gaituztenen enbata. Horren aurrean, euskaltzaletasuna itxaropena da. Euskarari etorkizuna emateko itxaropena. Hizkuntz, aniztasun eta berdintasunari eusteko itxaropena. Herriena eta kulturena. Mundu bizigarriago batena. Ez dezagun ahaztu. Mundua, euskara eta gainerako hizkuntza minorizatuen kontra dator, baina guk euskara dugu munduaren alde. Gutako bakoitzak, gure leku eta aukeretatik beraz, badugu euskaltzaletasuna indartzeko aukera. Askotarikoa eta zabala da euskaltzaletasuna, genealogia ugarikoa. Era asko dago euskaltzale izateko, baita euskararen jabe izan gabe ere. Euskaltzaletasuna lehen lerrora ekartzeko unea da. Erabil dezagun, ikas dezagun, eman dezagun gure gaitasunak indartzeko urratsa, transmititu dezagun, lehenetsi dezagun euskaratik eta euskaraz egindako kultura, sor dezagun gure kulturgileek duin bizial izateko ekosistema. Gure esku ere badago hori guztia eragitea. Baina baita ere, adierazi ditzagun gure kezka eta deserosotasunak. Sate baterako, jo dezagun hizkuntz eskubideen behatokira gure eskubideak urratzen direnean. Ez dezagun urraketarik normalizatu. Hitz egin dezagun lagun artean, ikastetxeetan, lantokietan honi guztiari buruz. Uler dezagun zer gertatzen zaigun, non dauden korapiloak. Bozka erabaki aurretik, irakur ditzagun alderdiek hizkuntza politikaz egiten dituzten proposamenak. Ez gaitezen isilik geratu. Eta batik bat, antolatu gaitezen. Antolatu gaitezen euskaltzaleak, antolatu gaitezen euskalgintzak hartarako proposatzen dituen erakundetan. Taupa mugimenduan, herrietako euskara elkartetan, Euskal Herrian euskarazen, badira proposamenak. Bakoitzak hautatuko du berea. Baina antolatu gaitezen euskaltzaleok bizimodua egiten dugun lekuetan. Antolatu gaitezen lantokietan, ikastetxeetan, kirol eta kultur elkarteetan, gaztetxeetan, elkarte gastronomikoetan. Eta bultzatu ditzagun horietako bakoitzean jarrera eta jokabide euskaltzaleak. Antolatu gaitezen eta elkarrekin isiotu dezagun, elkarrekin piztu dezagun urrengo pizkundea. Elkarrekin emango diogu pizkunde berri bat euskarari. Antolatu gaitezen euskaraz bizitzeko behar den guztia, behar den dena sortzeko. Eta bide horretan,
proposatzen dizuegu hurrengo hitzordu bat. Tartean, izango dugu korrika, berriro ere, elkarrekin arnasa hartzeko, arnasa hartzeko edo arnasa estuka jarduteko leku bat. Baina, Euskalgintzaren Kontseilutik proposatzen dizuegu, datorren ekainaren 13an, Iruñea izatea Euskaltzaleon bilgunea. Bitartean piztuko ditugun txinpartak elkarren ondoan jartzeko. Berriro ere, arnasa elkarrekin hartzeko, elkar elikatzeko, elkar auspotzeko. Guztion beharra du euskarak, guztion beharra du pizkundeak. Eta oraingoz bukatzen hasteko, ahots batez, kanta dezagun guztiok, Euskal Herrian euskaraz. Etorri holtzara mesedez, gaur bilgune zoragarri hau hain ederra izaten lagundu diguzuen musikari, aktore, bertsolari, dantzari, kulturgile guztiak.
Eskerrik asko! Eskerrik asko! Hau lehen txinparta da, antolatu gaitezen! Eta emango diogu etorkizuna Euskarari. Eskerrik asko, urrengo hitzordu proposamena ekainaren 13an Iruñean. Gauza asko dauzkagu elkarrekin egiteko. Eta joan aurretik, argazki bat aterako omen dute. Beraz ez mugitu momentu bat.